eta goizaldera musika zurban eta zakuriko teknikoek pirotecniarik gabe operatu bakartzak luzaki ritmo eta ezaikeutela ezan zuako ezaitzeraz partidas etxetik lizaki ritmo eta ikaz dauden zai ezaikeutela ezan zuako ezaitzeraz partidas etxetik azarre honen zaude, zeren degun jakin, santuek ez laitekez, jartu zurekin, San Kristoba lutu, da joaldiak egin. Arotzak errandio, bere Andreari, behardinagu ekarran santu hori gizona noratzoaz bekatu da hori ez zion nagu erraten sekulan hori garaite, ramutxo joakin, azarre omen dira, zeren dudan jakin, konfesa zaitez ongi erretorarekin, ez dute zer fidatu santuek zurekin. Kobrezko santurikan inon bazarete, egoten alzarete hemendik aparte, baldin arotz horiek jakiten badute, gariek egiteko urtuko zaituzte.